zikinak, gaiztoak eta faltsuak. Mozkorrak, lizunak, ustelak. Ankerrak, borrokazaleak, zakarrak, trauskilak, bihozkabeak eta makurrak. Alakoak dira nafarrak. Franko bat hiltzeko gai dira txampon baten truke. Jaten dutenean txerriak dirudite. Sarri manduekin eta behorrekin larrua jotzen dute. Eta mintzatzen direnean, zaunkakari direla ematen du, hain da basa beraien hizkuntza. Poatu aldetik etorri da 12. mendean Emegik Piko izeneko fraidea zaldi gainean erromes. Donejakue bidean barrena dabilerarik euskaldunen kexu da. Pikok Lizarran egun batzuk emateko asmoa du. Bertan frankoen komunitate bat dago, alegia, haren ohitura eta hizkuntza berberak dituen gizaiendea. Erromes aldira itzuli baino lehen, atxeden hartu ahal izango du. Lizarran euskara da nagusi. Hala ere belarriak pixka bat zorroztuz gero, erromantze nafarra, gaskoia, arabiera, hebreera eta latina ere entzun daitezke. Halaxe da aldeak alde beste toki batzuetan ere. Iruñean, Tuteran, Donibane Garazin edo Baionan bertan, non ingelesa ere aditu daitekeen, hiria une horretan Ingalaterrako portu baita. Beraz, 11 hizkuntza erdi aroan nagusi den euskararen inguruan. 11 mintzaira, doinu eta azentu. Ez beti ordea bake ederrean. Bosgarren mendearen hasieran herri germaniarrek Rin ibaia zeharkatu zuten. Europako ekialetik etorritako alanoak, bandaloak eta sueboak euskara jendearen hegoaldean kokatu ziren Iberiar penintsulan. Herri hauek sortutako egitura politikoek ez zuten luze iraun. Geroago heldutako herri bisigodoak suntzitu egin zituen. Pirineoen iparraldean berriz, mende bat beranduago, frankoek Galiaren jabe egin baziren ere, ez zuten Akitania nekez eta aldizka baizik kontrolatzerik lortu. Garaiko kronikeek iradokitzen dutenez, baskoiek ipar eta hego aldeetako auzokide berriei aurre egin zieten, baina oro har bertoko lur jabeek akordioak bilatu behar izan zituzten. Giro honetan, belaunaldi batean, Erromako imperioa hautsi egin zen. Aldaketa sakonak izan ziren jarduera guztietan, produkzioan, komunikazioan, boterearen egituraketan, bizitzaren arlo guztietan alegia. Erromatarrek luzaro eraikitako arkitektura politiko-administratiboa ustekabean hondatu zen. Baina ez zen erabateko kultura austurarik gertatu. Juan Jose Larrea, Euskal Herriko Unibertsitateko doktorea da historian. Haren esanetan egitura handi baten kolapsoa eragin bazuen ere, Europan, erdiaroaren astapenetan, ez zen inondik inola zibilizazioa aldaketa traumatikorik izan. Bai hemen, bai imperio osoan,
tokian tokiko aristokraziek, tokian tokiko familia hundiek, tokian tokiko lurjabeek moldatu behar dute egoera berriera. Akordioak egin behar dituzte, kombinaketak, estrategia politiko berriak, mundua puskatzen hasita dago hori bai, imperioa puskatzen da, eta botere lokalak agertzen dira, lurraldean lurraldeko botereak. Orduan, pixka bat horretan kokatu behar dugu imperioaren bukaera, eta ez ordezkatzean erromatarrak doaz eta germaniarrak datoz. Pixka bat ezberdina da. Erromako imperioa jauzi orduko goi erdiaroa deituriko aldiaren hasieran paisaia zeharo bestelakotu zen. Aurreko mendeetan izandako leku nabarmena galdu zuten hiriek. Batzuk, Iruña Beleia kasu, ahulduz joan ziren betiko desagertu arte. Baina Belen Bengoetxeak erdiaroko arkeologian berezitutako Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak adierazten duenez, salbuespenik ere izan zen. Pompaelo transformatu egingo da, baina Pompaelok jarraitu egingo du bere izaera urbanoa edo hiritarra izaten. Sartuta egongo da merkatazareetan, politikoki ere garrantzitsua izango da, eta goi erdiaroan ere bere garrantzia izango du. Apezpiku baten sedea izango delako bebai. Hau da, ez du galduko bere papera, bere garrantzia. Euskal Herrian tamalez, aztarna arkeologiko gutxi daukagu goi erdiaroko lehen mendeetan. Gehien bat nekropoliak induskatu dira. Arabako Langara Ganboa herrian dagoen aldaieta aski garrantzitsua da. Nekropoli hau ostielamendua zageri da. Hau da, hildakoen ondoan eguneroko bizitzan erabilitako elementuak azaldu dira. Besteak beste, aldean ezpatak, aizkorak eta lantzapuntak zeramatzatela lurperatu zituzten gizonezkoak. Armen presentzia hau Frankoen eraginarekin lotu izan da. Ze gizarte dago hor, ze antolaketa, jerarkizazio bat dago, ez dago, ze gizarte antolaketa izan zuten. Hori da, nipentzatot, galdera oso garrantzitsu bat, datozen urteetan erantzun behar duguna nolabait. Seigarren eta zazpigarren mendeetarako baziren herriska goiztiar batzuk. Arabako Aldaieta eta San Pelaio edo Bizkaiko Finaga bezalako nekropoliak horren seinale dira. Baina gizarte antolamenduak ez ezik, hizkuntzek ere nozitu zuten aro berriaren etorrera. Herri germaniarrek bideratutako kultura nahasketek areagotu egin zuten mintzaturiko latinaren desitxuratzea. Erdiaro osoan latinak, hizkuntza landua izaten jarraitu zuen arren, aldi berriko hasierarako etzeukan garai batean izandako balio politiko bera. Eta orain askotan, lurjabeek ziur gaude, bilatu behar dutela laguntza militarra askotan, alboko haranean dagoen botere lokalean, askotan orain arte mespretsatu dituzten abeltzainen taldeen artean. Eta orduan, orain arte etxean bakarrik erabili duten hizkuntza edo inguru horretan bakarrik erabili duten hizkuntzak balio berri bat hartzen du. Orain latina ez den euskararen aitzindaria den hizkuntza horrek balio berri bat hartzen du estatus soziopolitikoari eusteko ere bai. Balio berriarekin batera adituen esanetan, goi erdiaroaren hasieran euskarak halako batasun linguistiko bat ere erakutsi omen zuen. Hizkuntzalariek euskara batu zaharra deitzen diote batasun horri. Berez, euskara batu zaharra eraikuntza teoriko bat da. 1981 Koldo Mitxelenak proposatua. Euskal Herriko Unibertsitateko Euskararen Historia eta Gramatika Historikoko katedraduna dugu Joseba Lakarra. Haren hitzetan, erromatarren garaitik edo aitzin euskaratik, euskara etengabe aldatu izan balitz, euskalki edo dialekto modernoen arteko desberdintasunak asko zandiagoak ziratekeen.
Michelenak bilatzen duena da, hizkuntza kanpoko arrazoiren batengatik nolazpait eman zedin ez duela 2000 urte, baizik eta gugandik desente zurbilago alako batasun bat. Zeinetarik hori hausten zenean aterako lirateken euskalkiak. Batasun hori testu inguru historiko batean kokatu beharra dago. Gaur egungo euskalkien arteko desberdintasunaren abiapuntua Goierdi Aroan omen daukagu. Eta pentsatzen da, bazirela horretarako oinarri batzuek. Alegia, Erromatar Imperioa suntxitua zen, haren tokia hartu behar zuen erreinu bizigotikoak ez du ematen, baskoien artean aurrekoek zuten indarra izan zutenik, eta delako autonomia horren edo urruntasun horren eszenarioan barneko batasunen bat sortzitekeela pentsatu izan zuen Michelenak, esplikatzen duena lehenoko etenek aurrera egin beharrean batzea eta bakarrik beranduago berriro austurak etortzea emango zituztenak oraingo dialektoak. Garai hartan bestalde, euskarak aldaketa geografikoak ere jasan zituen. Alde batetik lurralde zabalak galdu zituen Akitaniako lautadan eta ekialdean, Pirinioetan barrena, Erromatarren aroan hasitako joera sakonduz. Iberiar penintxulan bestetik, euskara hegoparteko zenbait tokitara hedatu zen. Hain zuzen ere, Goierdi Aroan berriro populatu ziren lurralde batzuk. Pentsatzekoa da, Euskal Herrietan, euskara izanik, hizkuntza behar bada bakarra ezpada ere, bai nagusi askorekin, hortik aterata egin ziren berpopulaketetan, noski euskara ere zabaldu zela. Eta Errioxan esate baterako, horren froga ez bakarrik Errioxan, baita Burgosen, eta Sorian, eta horrelakoetan froga nahiko garbiak daude. Beste kontua da, zehatz jakitea noiz eta zenbateko intensitatearekin eman ziren horiek ez. Lurralde horietako toki izen askok ez diote zirriturik uzten dudari. Aierbe, Loarre eta Basaran mendebaldeko Pirinioetan. Atapuerka, Zalduendo edo Ezkerra Burgosen. Eta Otxanduri, Altuzarra edo Ezkarai Errioxan. Eta toki izenekin batera, orduko testigantzak ere badauzkagu. Esaterako, 13. mende hasieran Errioxako Ojakastroko biztanleek arazo bat izan zuten Gaztelako gobernadorearekin. Herritarrek, euskaraz deklaratzeko eskubidea aldarrikatu zuten haren aurrean, eta ez zituenez aintzat hartu, preso hartu zuten. Bestalde, Huesca hiriko merkatuan bertan hizkuntza bat baino gehiago mintzatzen zen. 14. mendean ordenantza batek arabiera, hebreera eta euskara baztertu zituen salerosketa tratuetan. 30 sol ordaintzeko mehatxupean. Hainbeste euskaldun ibiltzen ote zen Huesca inguruan kontuan hartzeko modukoa izateraino. Zortzigarren mendean aldaketa bat gertatu zen herritarren antolaketan eta bizimoduan. Are gehiago, adituen iritziz, zortzigarren mendea funtsezko mendea dugu Erdi Aroa ulertzeko. Zergatik, zer gertatzen da zortzigarren mende honetan? Bueno, zortzigarren mende honetan sortu eta indartu egingo da herrizka sarea. Ez herrizka solteak, baizik eta herrizka sare bat. Bestela esan da. Gaur egunera arte ailegatu zaigun paisaiaren hazia gorpuzten hasi zen. Herrixka hauek bestalde beste pauso bat eman zuten handik hamarraldi batzuetara. 9. mendean, elizak herri barruan sartzeari ekin zioten, Gasteizko Santa Maria kasu. Botere berrien erakusgarri bilakatu ziren. Antolaketa honetan ikusten da, eta elizarek presentziak hori adierazten du, elite berri batzun presentzia.
Hau da, potere zentrala erabat ahulduta dago, eta sortzen hasten dira tokiko potere berri batzuk, elite berri batzuk, tokikoak edo lurraldekoak, ezberdinak izan daiteke, baina, bueno, azken finean hurbilak direnak. Eta familia berezi batzuk ari dira sortzen eta indarra hartzen. Eta familia horiek izango dira elizak sartzen dituztenak herrisken barruan. Poliki-poliki botere horiek lurraldetasun berriak sortu zituzten. Euskal Herrian Iruñeko erresumaren sorrera izan zen lurraldetasun horien adierazle nagusia. Lehenago hala ere, historiak geldialdia egin zuen horreagan. Karlomagno enperadorea Frantziara zihoan, Iruñea, ongi ezagutzen ez diren arrazoirengatik osoki suntxitu ondoren. Pirinioetara iritsita, armadaren erretaguardiari bortizki eraso zioten. Dirudienez, segadak ez zuen eragin zuzenik izan erresumaren sorreran, baina bai ordea geroko herri literaturan. Horreagan, desastre bat gertatu zelako berria eta aroitzapena Frantzia osotik zabaldu zen. Literaturan sartu zen, belaunaldiz sortu ziren kantetan, sortu ziren tradizioetan geratu zen izen hori, eta geratu zen batalla baten oroitzapena imperioaren mugetan. Hori gero pasatu zen idatzizko literaturara, Errolanen kanta idatzi zenean, baina pasatu zen hainbat tradiziotara. Gero, Santiago bidetik frantsesek ekarri zituztenak. Baina Nafarroan ez dago 9. eta 10. mendeetan haien kroniketan ez dago Orreagaren oroitzapenik. Orreagaren tradizioa frantsesek dakarte berriro. Iruñeko erresuma musulmanen itzalpean sortu zen, oso testu inguru konplexu batean. Alde batetik, Kordobako emirerriaren periferian zegoen, eta beraz, haren arauekin eta haren sistema politikoaren barnean jokatu behar zuen. Bestetik, barruko legezkotasuna ere mantendu behar zuen. Egoera horrek tentsioak sortu zituen, baina oroz gainetik, lurraldea egituratzeko nagusitasuna eman zion. Apurka-apurka botere politiko bat azaleratu zen, beti ere konplexutasun sozial eta kultural baten barruan. Horren adibide egokia, Iruñea bera dugu. 12. mendean hiru burgo edo auzo nagusi zituen, Nafarreria, San Zernin eta San Nikolas. Nafarrerian nafarrak bizi ziren. Beste bietan, Nafar erregeen politikaren ondorioz, jatorri ezberdineko frankoak batez ere. Fisikoki elkarren ondoan bazeuden ere, juridikoki komunitateak guztiz diferenteak ziren. Bestalde, bakoitzean, hizkuntza nagusi bat izanagatik ere, alboko mintzairaren ezagutza askotan uste baino hedatuago zegoen. Lehenengo impresioa izan daiteke euskara Nafarrerian erabiltzen dela eta besteetan Okzitaniera bakarrik. Hala da, euskara erabiltzen da Nafarrerian eta Okzitaniera besteetan. Baina noizean behin testuetan azaleratzen zaizkigu horrelako datuak, horrelako nola esan flasak, eta erakusten digute egoera agian nahastuago zegoela. Izan ere Erdiaroan ohikoa zen hiztun komunitateen arteko elkarbizitza. 12. edo 13. mendeetan belarria Nafarroa aldera emanezkero, dozena erdi bat hizkuntza baino gehiago entzun zitezkeen. Entzun daiteke euskara, jakina, da gehienek egiten dutena. Erromantzea erabiltzen da hegoaldean, Artaxoa eta Falla Zarrakastelutik bera, baina gehienek erabiltzen dutela euskara da. Baina badaude baita ere burgoak. Frankoen komunitateak, Hego Frantziatik etorri direnak, instalatu direnak, foru bat eman zaienak, eta horiek mantentzen dute Okzitaniera. Badaude juduak. 11. mendean juduen auzo bat dago Iruñean, eta gero komunitate berriak instalatzen dira, beraz hebraiera ere entzun daiteke. Konkistatutako herri beran, arabiera ere bizirik dago. Latina ez da inoiz desagertu. Okzitaniaren variantea den gaskoia, baita ere mugitzen dira olakoak, hori gehiago kostaldean, gehiago Gipuzkoaldean, baina baita ere Nafarroan.
Euskal Herria egiazki lur anitza zen Erdiaroan. Hala ere, hizkuntza eta kultura ezberdinak lurralde berean izateak, ez digu pentsarazi behar inondik inora, elkar bizitza gatazkarik gabea zenik. Sarri, ikamikak eta areago borrokak sortzen ziren komunitateen artean, gehienetan estatus politiko desberdinek eraginda. Iruñean esaterako Alfontso lehenengoa erregeak, San Nikolaseko eta Nafarreriako bizilagunei ez bezala, pribilegioak aitortu zizkien Sanzerningo frankoei. Horrek eta beste auzi batzuek, ezikusiak eta haserreak piztu zituzten herritarren artean. Hamarkada luzetako gatazkek goia jo zuten 1276an Nafarreriako gerra piztean. Sanzerningo eta San Nikolaseko frankoek Frantziatik etorritako armada baten laguntzaz zeharo txikitu zuten Nafarreria. Behar bada Donejakue bideak islatzen du hobekien kultura aniztasuna Erdiaroan. Galiziako herri kultu baten gainean eraiki zen 9. mendearen hasieran Donejakue apostoluaren leyenda. Funts historikorik ez duen kondaira. Dena den gutxienez beste bi mende iragan beharko ziren erromesaldirako leku nagusi bihurtu arte. Santiagok batetik hiri eta gune nagusiak lotzen zituen. Donibane Garazi, Izura, Gares, Iruñea, Lizarra, Zangotza. Bestetik erromesek ofizioak, tradizioak, istorioak, kantak eta abar ekartzen zituzten. Ideiek etengabe zirkulatzen zuten aratonat. Horren isla da Emegik Piko. Fraide honek Codex Calistinus liburuko erromesaren gidara bildu zituen 12. mendean Santiagorako bidaian bizi izandakoak. Baina horretaz gain euskarazko hitz batzuk ere jaso zituen eta hartara berak jakin gabe ezagutzen den lehen euskal hiztegitxoa sortu zuen. Eta orduan deskribatu zituen orduko nafarrak, orduko euskaldunak. Eta harentzat, euskaldunen hizkuntza zen haren belarrian jotzen zuen txakurren zaunkek, jotzen zuten bezala. Baina hiztegitxo bat ere egin zuen. Bai, mespretxu garria zen, baina ez dakizen bat amar bat, dozena bat hitz jaso zituen. Ogia esateko hau esaten dute, zerua esateko hortze esaten dute, Santiago esateko Jaundone Jakue eta olako hitz batzuk. Pikok, euskara txakurren zaunken pare jarriaren ekarpen interesgarria egin zion gure hizkuntzalaritzari. Esate baterako Emegik Pikok, hor sartzen ditu, ez dakite Jainkoaren izena, Ama Birjinarena, Elizarena, eta horiek artikuludunak dira. Baina sartzen du arrain, sartzen du ogi, sartzen du urik, sartzen ditu olako beste hainbat eta hainbat hitz, hainbat eta hainbat, guztira dozen eterdi dira, beraz gainerako hitzak, alegia lehendabiziko hirurak ez direnak, eta horiek beti artikulu gabe agertzen dira. Aldiz, hiru mende beranduago, guztiak agertzen dira modu modernoan artikuluarekin. Hori, euskararen morfologia aztertzeko oso puntu importantea da. Erromako usadioari jarraiki, Erdi Aroan ere latinak maila desberdinak azaldu zituen. Bat, idaztean erabiltzen zena, latin klasikoa. Eta beste bat hiztun arruntek egiten zutena. Urteak joan, urteak etorri baina, jende arruntaren latina garatzen, osatzen eta aldatzen hasi zen tokian toki. Mende luzeetako bilakaera geldoa izan zen. 10. menderako mudantza horien ondorioz, hizkuntza erromanikoak garbi bereizitezkeen Europako leku askotan. Euskararen inguruan 4 erromantze eratu ziren. Okzitanieraren aldaera den Gaskoia iparraldean, Aragoiera eta Erromaniko Nafarra ekialdean,
eta gaztelera hegoaldean. Kaleko hizkuntza biziok 11. mendean agertu ziren lehendabizikoz testu idatzietan. Errioxako Don Emiliagako monasterioaren kodize batean glosak deitutako ohar batzuk daude latina ez den hizkeran. Glosa horiek gazteleraren lehen idazkitzat hartu izan dira luzaro, baina gainera haietako bi euskaraz daude. Eta erakusten dute testu bat latinean dagona, ez bakarrik orduan sortzen ari zen erromantzean, baizik eta baita ere euskaraz azaldu behar baldin bazen, ba, zalantzarik gabean euskara hitz egiten zela. Eta ez bakarrik norbaitik hitz egiten zuela, baizik eta oso zabaldua zegoela euskaraz. Da. Hori da, nik uste dut ontori horiek garrantzitsuenetarikoa. Oso pixkanaka 12. eta 13. mendeetatik aurrera, hizkuntza erromanikoak izkribuetan ere hasi zitzaizkion latinari tokia hartzen. Jabego eskriturak, elizaren paperak edo gobernuen aginteak bezalako idatzi zibiletan, gero eta pisuagoa zen erromantzen lekua. Euskararenak aldiz, hutsaren urrengoa izaten jarraitzen zuen. Dena den, euskara ezin ezkutatu da, eta non nahi ageri da idazkietan. Horrek garbiki erakusten du herria idazten etzen hizkuntzan mintzatzen zela. Izan ere, hizkuntzek beren esparruak zituzten. Ohikoa izaten zen idatzia bat izatea, eta herritarrek erabiltzen zuten aberriz beste bat. Hemen gaude, hori, arginetan han inskripzio bi daude 9. mendekoak. Latinez daude. Baina egun horretan lurperatu zutenean hor, handagoena momo, handagoena sartuta, errito guztia, ibilbide guztia, familiaren etxean egingo zen oturuntza, bestelako erritoak, joanetorriak, dana euskeraz egin zen. Kenduta, apaizak otoitzen bat egin bazuen latinez egingo zuen, eta gero hori bai, oroimen idatzia latinez uzten da. Bada historialari baten aipu bat, Jose Maria Lakarrarena, esaten duena gutxi gora bera, ba, Erdiaroko Nafarroan euskara agertzen dela gogoz kontra. Alegia mundu guztiak, edo behintzat jende gehienak hizkuntza hori, eta bakarrik hori erabili harren, ba, ia kasualitatez baino ez dela horrelakorik agertzen. Noski, ba, mendiak edo bestelakoak deitu behar dituztenean eta hoientzako ba, etzen bestelako hizkuntzarik, ezta? Orduan, jakina, kultura idatzia eta nolazpeiteko gizarte mailako funtzio larrienak ba ez daude euskararekin lotuta, baina, bueno, noski hau ez da bakarrik Erdiaroan gertatzen dena, askozaz berandu arte ere gertatzen den kontua baita. Hitz idatziaren zabaltzeak eragin zuzena izan zuen hiztunengan. Ordunaino, herritarrak euskaldun huts izatea etzen inolako traba izan. Une horretatik aurrera ordea, itzulpenaren morroi bilakatu ziren, hala administrazio zibilaren nola elizaren aferetan. Egoera honek noski erdara baloratu eta haren ezagutza bultzatzen zuen, euskara eginkizun mugatuetara azokoratzen zuelarik. Denbora honetan hasi zen oraindik 21. mendean indarrean dagoen prozesua. Hiztunen komunitatean gertatu zen barne desorekaren hastapenak dira. Guardia, Bastida, Ainhoa, Bilbo, Urduña, Donapaleu, Antoñana, Bergara, Segura, Viana, Etxarri Aranatz, Maule, Balmaseda,
amabigarren eta amalaugarren mende bitartean hiribilduak fundatu ziren Euskal Herrian. Nagusiki erregerreginek emandako foruen bidez, hiribilduetako bizilagunek hainbat eskubide bereganatu zituzten, besteak beste merkataritzan, eraikuntzan eta zergabilketan aritzekoak. Hiribildu gehienak aldez aurreko kokalekuetan edo herrietan eraiki ziren. Bakar-bakarrik hiribildu berantiarrak 14. mendekoak sortu ziren leku libreetan. Edo zelan ere, goitik behera bestelakotu zuten gizarte antolamendua. Erdiaroan lehenengoz, erlazio hertsia sortu zen hiriaren eta bere inguruko lurraldearen artean. Hiribildua bera berez ezin da sortu, hiribildua mantentzeko esate baterako behar du bere hinterland zabal bat. Eta hau ere azpimarratzekoa da. Erdiaroko hirien ezaugarri bat izango da hiria eta bere lurraldea behian arteko erlazio estua eta dialektikoa. Oso beharrezkoak dira bata eta bestea, biak. Azken finean, hiribildura sartzen dira materialak, bere lurraldetik sartzen direnak, material hori jarduera merkatalak industrialak eta burutzeko, jentari jatekoa emateko eta bar, behar du kanpoko jentea, kanpoko lana. Eta aparte, kanpoko jenteak, bere hinterlaneko jenteak behar du hiribilduaren presentzia, beraien produktuak ateratzeko, merkaturatzeko eta bar. Hamalaugarren mendearen bueltan, hiribilduak oso dinamismo ekonomiko handian sartuak ziren, bereziki Bizkaian eta Gipuzkoan. Batetik okatuta zeuden Gaztelako artile eta iparraldeko zentro manufaktura guneen artean. Eta beraz, nolabait tartekaritza lana bete zuten merkataritzan, artilea eramateko iparraldera eta Gaztelako oligarkiak demandatzen zituen produktuak iparraldetik ekartzeko. Burdinaren eskaria disparatu zen Europan. 100 urteko gerraren denbora da, Erdiaroko krisiaren denbora da, gerrak ugaltzen dira alde guztietatik, eta 14. mendean, 20. mendean bezala, teknologiatik tiratzen duena industria belikoa izaten da. Arrazoi ekonomiko ezkainera, interes politikoak eta estrategikoak izaten ziren tartean hirikartak ematean. Helburua beti ere, jauntxoak ahultzea eta lurraldea kontrolatzea. Erdiaroaren amaieran, burgesia sortu berriaren eta aristokrazia zaharraren arteko tentsioak larriagotu egin ziren. Merkataritza, garraiolaritza hori disparatzen da. Claro, aitunen semeak, hau da, aristokrazia zaharra atzean geratzen da. Dinamismo batez ere biltzen da hirietan. Zila lurralde hauek Bizkaia eta Gipuzkoa hiriez josita daude. Eta orduan betiko agintariei errenta iturri berriak eskapatzen zaizkie. Eta gainera 14. mendeko krisi demografikoa gertatu da eta betiko errentak ere galdu dituzke. Nekazariak hil dira, beste batzuk alde egin dute hirietara, eta aristokraziaren erreakzioa da bortizkeria erabili alegintzeko eskapatu ez daitezen errenta iturri berri hauek. Hamalaugarren eta hamabosgarren mendeetako banduen arteko liskarrak horren erakusgarri ditugu. Gudok batez ere familiek edo elkarteek osatutako taldeen arteko kabalkadak izan ziren, erreketak, segadak. Bataren dorretxea erraustu eta bestearen soroa kondatu. Erailketak, batailea handiak baino gehiago. Hauzitan, botere politikoaren kontrola zegoen. Eta banduen gerretan hori erabakitzen da. Gero hori jantzi egiten da. Ematen zaio erretorika bat, ohorearena, betiko nobleziarena, leinuen artekoena, baina funtzean, azpian dagoena, da herri berri honetan pobreziatik, goi erdiaroko pobreziatik ateratzen den. Ateratzen diren lurralde hauetan nor gailentzen den. Eta gertatzen da, gailentzen dela koroaren laguntzarekin burgesia. Hirietako burgesak jabetzen dira botere politikoaz. Epika horren parte eta lagun dira noski, denbora horretan sortutako ipuin kondaira bertso eta kantak.
errefrauekin batera ahozko herri literatura osatzen dutenak. Garai hartan bakanak ziren latinez zein erromantzez idazten ziren liburuak. Gainera, euskaldun gehienek etzekiten ezerdaraz ez irakurtzen, honengatik guztiagatik ere, ahozko literatura bizi-bizirik zegoen euskara jendearen artean. Gainerako herrien artean bezala bestalde. Belaunaldiz belaunaldiko transmisioan edukiak behin eta berriz aldatuak eta birsortuak eragin handia izan zuen geroko literaturan. Baina horretaz gain, herri literaturak garaiko euskararen berri ere ematen digu. Hizkuntzalarientzako gainera bada beste kontu bat, eta da herri literaturak, batez ere herri literatura tradizionalak formulet gainean eraikia dago, eta gordetzen ditu aurreko mendeetako hizkuntzaren ezaugarriak bestelako edozein lekukotasune baino hobeto. Orduan guk 16. mendean bilduak diren kantuen eta refrauen bitartez, 15. mendeko edo 14. mendeko hoietariko zenbait edo 14. mendean sortutako narrazioak eta kantuak dira antzeman ditzakegu gutxi edo asko. Herritarrak bereziki ungito izituzten istorioak bertso berrien gaia izaten ziren askotan. Pentsatzekoa da eraberean, gertaera lazgarrienek atz sakonagoa uzten zutela jendearengan, bertsoak mendezmende irauten lagunduz. Zuberuako bereterretxeren kantoria bertso sailak adibidez, 1449. urte inguruan izandako heriotza bat du oinarri. Alakoxeak baita ere Beotibarko kanta, Urresolako kanta edo Martin Bainezen eresia. Kantuok guganaino iritsi dira herriak abestuta. Batzuek gainera kanpoko egileen jakin mina ere epiztu dute. Toskanan jaioa, baina bihotzez irlandarra eta euskalduna, Antonio Breschi kompositore eta piano jotzaileak munduan barna zabaldu ditu kultura desberdinetako kanta tradizionalak. Haien artean 18. mendekoa omen den Jaun Baruak. Herri musika eta modernitatea uztartuz arrakastarekin. Antonio Breskik luzaro arakatu du herri kulturaren zokomokoetan. Haren baitan aurkitu dizkie harrapostuak musikak eginiko galderei. Le radici sono importantissime, ma le radici anche se fossero radici semplici, ma la radice non è meno semplice dell'albero, dei rami, la radice può essere anche più complessa, è quello che io spiego spesso nelle mie lezioni concerto, che la musica popolare non è solamente musica popolare. La nascita della lingua, la lingua basca è un esempio forse grande. La lingua basca è una lingua misteriosa che sembra grandissima, però ha anche una sua semplicità. La lingua è già musica. La base, la radice della musica è la lingua. E la radice di tutte le musiche è la musica che si dice popolare. Dal Paese Basco ho preso una parte molto spirituale, ancestrale, più forse dalla lingua che dalla musica. Io più dalla lingua che dalla musica, perché la musica basca mi dà tanto, però mi dà più la lingua. Ciambarua è un simbolo per me che poi coincide, perché la vita è magica, un simbolo che per me è stato importantissimo e poi ho scoperto che era un simbolo importante anche per gli altri. E Giambarua, che è rimasta poi per me questo simbolo del mio contatto primo con il Paese Basco, credo che l'avessi già sentita insieme alla canzone di Michela Boa, Biga Baga, in Grecia, quando ho incontrato Zara Veitia nel mio primo contatto con la canzone basca.
E quindi è rimasta questa Giambarua, e attraverso, io ho fatto tante versioni, l'abbiamo cantata insieme a Benito, e in certi dischi miei, dove c'è musica elaboratissima, c'è della gente, anche la mia fidanzata irlandese, che sono stato 10 anni insieme, quando ha sentito il mio disco, che non mi conosceva, si è innamorata di Giambarua. E quando la canto in Irlanda, Giambarua, che l'ho cantata in tutta Italia, insomma in Europa, l'ho cantata in Brasile, però in Irlanda aveva una presa particolare. Sono venuti a me i massimi rappresentanti della cultura irlandese, Tony McMahon, eccetera, mi hanno detto: questa la canzone che ci è piaciuta di più era Giambarua. Herri literaturak herritarren gogo beharrak asetzen zituen. Gertaerak deskribatzen, historioak asmatzen, mitologia transmititzen, baloreak erakusten. Garaian garaiko mundu ikuskera oso bat zabaltzen zuen jendez jende. Erdiaroaren amaieran transmisioan etenik eman espazen ere, sekulako aldaketak izan ziren. Euskararen herrian, Nafarroako konkista izan zen gertaera nagusia eta erabakigarria, naiz eta askoz lehenago hezur mamitzen hasi. Europan berriz, jazoera bik ezarri zuten naro aldaketa. Johannes Gutenbergen inprenta modernoa, eta Cristobal Colón Amerikara heldu izana. Bigarrenaren ondorioz, modernitatean Europako erresumak lurralde berrien xerka itsasoratu ziren. Ordurako baina, euskal arrantzaleen ontziek hamarkadak zeramatzaten Ternua aldeko itsasoetan nabigatzen. Eta joan etorri haietan jakina, baleazale haiek euskara eroan zuten berekin. Aro modernoaren hastapenetan hortaz, Euskal Herrian euskarak hizkuntza nagusia izaten jarraitzen zuen, baina gainera zerbait aldatua zen. Bere txikian, urrutiko lurralde haietan ere, bazen trukerako eta harremanetarako hizkuntza. Menturaz, horregatik idatzi zuen 1609an Marc Lescarbot abokatu eta bidaiari frantsesak kostaldeko indiarren mintzoa erdi euskara zela.